Okerman kanpinean. Esan dizut, agazka hau beste aldean ipingi behar genuela, German, denda nerie da, zuk ezin ezu esan nola montatu bieten denda, nerie da, ala? Bai, ikusten dut nola montatzen duzun zure denda. Ekarri mailua hobeto egingo dudala. Zuion isilik jauzet ez ikiako muebliek montatzen deztazkizuta. Kontuz mailuarekin ez ibilitxorak eritan, burua kolpe bat hartuko duzula. Ikusten nahi naiz, behi ziorrek emanko nezula azkeniako. Ba, behar baldin bada bai, lasaitzen ez baldin bazara. Naskatuta naukazula. Mutiko zirringileta tenkorra, hartu meilu bezu. Azalpenak emateko, era honetako esaldiak erabiliko ditugu. Lasai zaitez erabat nazkatuta naukazuta. Emadazu mailua, nik hobeto egingo duteta. Horren bestez, era honetako esaldiak ez dira zuzenak esplikazioak emateko. Lasai zaitez nazkatuta naukazula. Horrela ez dago denda montatxerik. Askoa, guairen ekulpe izenen da, arazo edazuk ez dakizula denda montatzen. Zen aska, hori puskarra. Egun guztietan. Esaten dizut nire aurpegira puskarrik ez botatzeko. Ni ez naiz izen, Ni enaiz izen. Zer esan nahi duzu? Hor barruan biok den bakarrik, Une guztietan. Esaten dizut, gezurrik ez asmatzeko. Nahi, nahi gezurretako ezartu, gezurtitako ezartu nahi, Zer esan nahi duzu orduan? Nik bota dudala puskarra? Aizu, urte guztietan. Elkarrekin etortzen gara eta nik denda barruan ez dut inoiz puskarrik bota. Orduan? Orduan? Zer esan nahi duzu? Beste norbait zegoela hor barruan? Egunero, urtero, edota hilero formak agertu zaizkigu. Ero atzizkia erabilita sortzen dira. Gogoan izan, forma horiek, eta ez erabili adiera horrekin egun guztietan, urte guztietan, edota hil guztietan. Bueno, egun guztia igaro da, baina azkenean denda montatuta dago eta eskerrak ze euria da, hori bai, urtero, denda nik montatzea ere. German. Ai, zer dugu orain, zurekin egunero dugu zerbait. Kanpinen de Montren bungaloz polite dazkabi. Bungalo bat? A ver. Bungalo bat? Bueno, guazen ikustera atertzen duen bitartean. Ardezagun bungalo bat. Ez. Ni han geratuko naiz, denda muntatuta dago eta. Mesedez, German, ardezagun bungalo bat. Ai, ez joan, bide horretatik, azkenean konbentzitu egingo nauzu eta, Ederrak dira, ederreak baino ederrago dira. Bueno, egia esan, bai, ederrak dira. Hartuko dugu. Imaginatzen, gu biok bungalu batean. Aioponani. Etxarri Aranazeko kanpinean azalpenak emateko Gaurkermanek arazoak izan ditu. Adibidez, lasai zaitez erabat nazkatuta naukazu eta, honelako kasuetan, aditz laguntzaileari eta ipiniko diogu eta ez ela atzizkia. Beraz, okerrak izango dira tankera honetako esaldiak. Lasai zaitez erabat nazkatuta naukazula. Ez, hori gaizki dago. Bestalde, ro edo ero atzizkia ere azaldu zaigu. Adibidez, urtero, astero, egunero. Gogoan izan beraz, esan nahi horrekin urte guztietan, aste guztietan edo egun guztietan esatea ez dela zuzena izango. Eta zuek, egunero, astero, hilabetero, urtero, betikoa, honekin edo arekin, baina egin.